Mikel prest bigarrengo platera egiteko, eta izango da, usoa, guantxen, eiz garaia da, eta zu prest. Usoa prestatzeko. Usoa ingo dugu, eiztari erara. La cazadora, ez daten gara, toda la vida. Hori da, bai. Osagaiak esango izkizuet. Tipula, azenarioa, porrua, baratxuriak, usoa, tomate frijitua, ura, ardo txuria, ardo beltza, koñaka, eta gero lotzeko lokarria. Osagaiak esan ditut, eta hemen ikusten dut usoa bat lotuta eta bestia lotu gabe. Bila garbituta, lumatuta ekarri dituzu. Bai. Bueno, hasingo egiten. Hori da. Lumatu izan dugu hemen, baina gaur ez dut tokatzen. Hori da, batzutan tokatzen da, bestan. Gaur garbi da. Garbi. Horrela. Hori da. Bat hartuko dugu. Hori da, eta lotu ingo dizu. Bai, euskera lotuko. Bai. Hori da. Numatxoak eta pixkatarreko ditu, bai? Pixkatarreko, hori da, bai. Horrela. Hori garai batian zea, oiaxkuak eta horrela zua pixka gareta, hola xen? Oingotan etxetan zu gutxi dugu dago, Bai, hori da, hori zi. Baina garbi-garbiak etortzen dira baita ere, arategitatikan, inengo arazoik ez. Hori ez, baina. Hori da, bai. Beti gutzen dira beti zoze. Bai. Baina bitu, zu ez barin badakau, bitu. Batzutan erabiltzen dugu zea gratinatzeko eta sopletia. Bai. Zergin. Batzuk azpitian fundizioako. Eta guk hemen, pasteleia danean da gaur lumak erretzeko. Eta pixka gendu lumak. Baina mentean ben azpien ikutzen dugu lan pixka getzina. Bai. Horrela. Gero preziatu ingo du. Bai. Lehenan dazkuen dena erregitik. Ondo dena prezioa. Bai. Jarki. Listo. Bueno. Horrela. Ego perpatuta da. Ego txarrontxira. Txingarri duzu, dike. Horrela. Doktore. Logar bizkatekin. Bai. Horrela joan azten dan. Horrela. Bai. Lotu ingo du bai. Lokarean hartu desente hartu. Horrela. Ego deuna, hola sartu. Denda bizi. Hola bini. Horrela. Eta hau gehien bat, horrela. hobeto hola xen gero kasuelan, askotan bat baino gehien goituzu. Bai. Eta gero banan, batzutatik beste eta baita ere, uso batzuk denbora gehiago bihardu egiteko. Bai, hau ja ordu bete hastianen ja egozten ja behitu merdia. Behitu merda, hori da, bai. Nola dijo esten. Ikutu pixka, eta gero zaten zu, honen pixka, beste posimitu lagako jote, eta hola xen. Banan manejatzeko beto. Batzuto batzea, bi ordu eta ordu da lateko. Bai, horiek buru horrak izango dira, ezta? Horiek izan da. Hemen etxoritan gure muguan danetik anengo da. Kanpotu bituta danak iguelak, baina. Bai. Horrela. Bai. Eta zu iztari jabaltzea? Ez, nire ez da bat, ez. Nahatxik ezan azan, iztari amorra ba. Bai. Eta bueno. Gaur egun, bertan inguruan, iztariak. Totzen diak eta listo. Hori da, batzuk behar gordetzen dituzte, lehentzako, eta bestatzuk saltzeko aukera, ez da? Hori bai. Nahi buelta ematen. Eiza bezala zeugitzen duzu, zea txoritan, usua? Usua bai, usua gutzen bakarrikan. Hori da, bai. Eta gero eiza hundi jau kazamai hor deitzen dana? Gutzeo beste basaurrea. Bai, hori da. Eta, basantza. Ondo. Gero jendeak eskatzen badugu hola jozia eta emateko eta zoz eta egiten dugu. Bat ematik igual pizza hundi bat ekarri dula eta ingo eta... Bai. Aziko egiten, olio pixka bat abadigu. Listo, bai. Hor gorritu egingo duzu, ezta? Bai, gorritu bai. Jauza guztun zu, nola daun ja, prest, ja, garbi da. Eta hemen bentzatzen barazkia jarriko dituzula. Aziko nahi zuak itzen barazkia? Bai, lehemuzela bai. Bai. Hori da. Listo, hori da, bitartien zui gogorazi iradokizunak, hori da, Azkenak jasotakoak, badakizu, etziela hola, arre horitakoak, eta bat beste bihar dugu animatzeko aldekoak, zuzentzen egiga gauzak, eta ber, antzematen dezuen, detalle guzti hori. Ezta? Hori da, hori da, eta nola da, batxorienea bildua eitb.eus.
hor klikatu, eta nahi zuen ipini, eta hori da. Eta edadeko entzuleak ez baren badezu hori manejatzen, bueno, gizoi bai jo bai ezan, o seme alabai, zan, nahi zan, idatzi, jaiatzen zaioen, eta listo. Zentzatzen zuena, norbait izan laguntza eskatu, eta listo. Bai, arki. Harri martxan. Eta Azpeitian gabiltza, eta ikusle bezala nik momentu batean aprobetxatu nahi dut, jak Azpeitiko ezean, nire Azpeitiko zabaizekoi muxo handi bat, egunero ikusten gaite. Naiz da ordu aldaketa izan, beti presente. Zabainak iribar eta izeko inasita. Eskerrik asko ikustagatik. Gaina jonden ikusten nun kalean da. Izan zizun, Bai. Preste tortzeko, ez da? Bai. Hori gero esan gizu ikusi ondoren, aber ondo indezun, o? Bueno, ikusi engo naiz behakin, Hori. Lamendik muxo handi bat, jarraitu gu ikusten. Bueno. Listo, bai. Hemen olio gizu gutako. Bai. Eski berotzen ondo. Bai, listo, hola. Eta oleno bezala, ez? Txerri mazaiake zubizien egin dut, bai, hori da. Gazteko bat egin eta zere botako, Ez arrez. Ez. Normalian, txuritan gutxillo ikusi izan da irina, Bai, mazaiak eta ditura gehiago da. Batzu botatzeona, baina gu kasu honetan ez botatzen. Kasu honetan ez. Gero zatza pasatzeakoan, da, beste... Hombre... Beste ja pizkilo hillo saltzak eta... Zela, bestela iten da txikitu, eta bi da barin bado iten da... Oin tratzen maio hau turnizak geldiko litzeke, gizki, lan asko gaina pasatzeko eta... Bai, eta gaina zaporea betza jo berdin pasatzen. Hala. Daga, uldako manila txukun, dituzte erkido. Vale? Zen izuan, 5 minutuan erotia lazai, 10 minutuan. O hasiko zaila botatzen arduak eta. Ontsa hasiko botatzen, gau, pixka montatzen nahi. Horrela. Dora jo, brandi pixka bat. Agarra, Soinua, bai? Ez soinu polit, Bai, zugaldeko soinuak eta hoxe dira, zua, tatzea eta... Guzuri be, zine zingo ezer, Hori da. Aguturia, vale? Zua eta argi gabe, Argi. Txian, Garke gunean, ez argi mantengo argi. jaido. Jai. Horrela. Bota. Vale. Pixka murriztu. Hori da. Murriztu gero, botako dugu, pixka. Ura botako, ez tezala botatzi bat Bai. Baina gero denbora askoan egun da konzentratu hori da, bai. Urakin nahiko ditzen dala, bai. Gero beste erera badago, zaten salmiz erera daiteke, Hori da, bai. Hori da, ikun leku bakarrik arduak. Arduakin. Eta orduan zalda botatzekotan, botatzen zu baita ere, behakin egindako, ezurrak egindako urzalda eta horrela, o ez arduakin? Botalege. Hori izaten da, gehiago, saltza hola, konzentratu, iluna eta oso indartzua, ez da? Eta demiglas bezala etiko. Hori da, bai. Demiglas beste saltza mota bada, beste era egiteko mota bat. Bai. Azken da, haraki salda bat, murrizten, horreitzen jutea. Ez di testura hartzen juten da. Da horrego balio beste saltzakatako. Eta askotan baita ere salda hori, niak horretzen naiz, edukitzen ginula, sukaldian sartu eta horrengo gauza beti piztu iten zan, eta martxan lasai, hemen porru pusketak barura, azenaio pusketak barura, tipula da barura, harakia da. Eta eguan danengo dut, ustu, dana pasa, konzentratu da, orduan ez zen birrindut ez eriten, orduan ateatzen zen likidua. Hori da, nahi zunean... Oina, botako ja, gatza botako digu, asko ez, Eta berrogeita 10 minutuan nola bai, no? Fazil, ez? Bai. Nola hartu? Gero ikusiko dio hanka nola dakan. Botako, apa, pixka bat, bale? Nola, bale? Bai. Automati ere, bai, claro. Lehen da biziko gunean akorratzen izan ginula kurrikulun ekarri zula bete-betia eta ondo leku honetan ibilitakoa eta egia esan da egunetik egunea. Egia estatzen ari zago, Alina. Ez da horroma bat, Ez gaina ez de garaiko plateraria. Bai. Bakizu guen ja udazkenean ondo sartuta daude. Eta platerak ezin behar dute pixka dola
Bai, Pixka pixka, fuerteak, hori da, bai. pixka fuerte Bai, xamarak. bai. Lasterek gabonak urbil ditu. Ontzeite lasai. Lazena disfrutatu duen, da gehiagokua. Oye, etorri da, oye, que ya, Bai, torriko, laster berriak gauzte prestatzen, Lasai, pixkanaka. Ja, turruiak eta hasi dira prestatzen, da gu hasi berko, Oiek egin berpitugu hemen txorien, hemen batian. Bueno, hola xen, tapatu? Hola, tapatu, Bai. eta egin arte utzi. Vale. Hasta ba, igual, una balima, ba, igual tartako, igual, ordu erdi bat, ordu bete, igual, 2 ordu. Bueno, momentuan ordu betea, voltatzen Gutxi, gara, bagatoz, berala. Ondo, Bai, saltza kolor pixet hartu dut, adar. bai. Hola, kananka. Oin usteko, beti hemen hartuko Bai, estarrean, da, bindu, bi una balimao, listo ya. Da? Aperako hau, petertxo bat ez, da? hemen dako pili. Ahora que son. Hori da, Listo? bai. Eta saltza beti bezala egingo dugu birrindu eta iragazi, ez da? Hori Eta gero lehen da bizi saltza iraki, eta bertan sartu. Betan zertu. Bagatoz berela. Saltza egin dugu birrindu, iragazi eta gehoan lehen da bizi izan da bezala irakin bat eman. Oso ondo. Hori da, eta bueno, izuekin. Oin usua ingo duguna, okare Bakarrik gendu. egin du? Ja, bai. Horrela, Ok, poliki, porque ya egosita dago, claro. euskatzeko, euskatzeko, oso egitetzeko. Eta oso egona daukan, Bai, Baina egin duguna, horrela hartu, gureizakin, bizkarre zurretikan, erditikan. moztu, zabaldu, eta kartila baki, no? Hori da. Digan pixka Hori bat xenerti egin du. soltatzen da, ez ondo Bai, guzita bai. bali bada. Bai. Horrela, pixka garbitu dena hola ondo, Ondo, eta tak, eta barura, ez da? barura. Hori da. Hore bai, Eta nola indadon honek iraki matek nahiko du, pixka Bai, bat bai, iteko bai, bai. bai. Bost bat minutu nola jarri eta listo. horrela, justu dena, txukun ditzen da. Gero egu bat horiana txupatzeko badaka horro, zurra, Hori da. Horrela. Bai? Hori zi pixka da, gainetik amutuko diot. Arki. Hori. Dana bat iteko, ze 5 minutuan da listo? Ba, hori minutu bat, pare minutu gara listo, ja. Pare bat minutu da listo. Azkenean 5 minutu mandio, baina, bueno, dana bat iteko Bai. hori da. Oso interna dago, Bai, saltzak eta txoriak Bai. berriz bat iteko, eta barrualdetik gane hor... Bueno, pina hemen, amentxe. Hor zinezun hori da, hori da. Ningo dugu, a ber, poliki, Zua egin dugu. Txorillo lebak eta aukera ematen du baita ere igual bien artean batek erdiko bat, eta beste Bai, erdiko hori bat. bai. Edo sarrera gehiago Bai. jateko aukera, ez da? Hori bai. Txorillo zua jateko... Bueno. Bai, ez dira, jende. Hori bai. Horretik nahiko. Bai, beste ere nik hori. Horrek postu gustatzen zat, edo enzaladare bai, eta horretik nire beste sozio baita. Eta nintzako tokik ez. Bizka txukun dugu, plateka. Ba, Azutetik anatea. ba. Hori da, Hau abek, da, zer tipula frantzesa da. frantzesa. Bai. Tipula eskalduna izango da, frantzesera da eginda izango, ez da? Frantzesa da, eta baita frantzesa. Frantzesa esaten da, Bai, bai. bai. Eta Da, nola bai. inda daude? Hauei daude, zurituta, lehengo zuritu, Bai, garbitu pixka uretan, Bai. eta uretan egozik mantekila pixketekin, ah, da gatzakin. vale. Eta badugu egazti salda pixka batekin, bai. Bai, baita ere. Bai, Hola xe negozi, eta bai, listo. hola xe. Binibitu hemen, hola. Bai. Eta gero batzutan hola xen jartzen da, eta gero nik ikusi Bai. izan ditut baita ere, paela batean salteatu pixka. Ba, eta listo. saltatu bai, Hori. bai. Hori nahi da Kasu mezela. honetan, hola, hola. Kasu honetan, gaur hola xen. Habe, barren gorriak, Bai, saltatuta daude. hori da, Hola, binibero. hori da. Bai, Salteatuta bakarrikan, ez da? bai, saltatuta, gaz pixatekin, Pixka. Irugiarra, Ero jarra. pikatu pixkat, Bai, kuchillokin, hori eta da, gero tiretan saltatuta. pixkat egin, da Bai. listo. Salteatu baita ere oliotan, ez da? Goxo pixkatekin, bai. Ozela plantxan egin da, plantxan egin. Bai. Bai, binibero. Adeia, tradizioko guarnizioak esaten dana, Bai, baina bai, bai. eizakin oso ondo. Bauzi diren oso ondo bitzen da, bai. Oso ondo. Saltza batako dio pixka gainetika. Bai. Bai. Hala. Tekstura hon hartu du, ez da? Bai, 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 bai. Gaurko honetan ez diogu bota ez
irina, eta ez izan. Ez. Abeskibiak eman dio gorputza, gero murrizten utzi, eta listo. Oso ondo. Berriz irakin, bri hori lortzeko, eta hartu. Bego... Egin kiskorra, hola? Hemen ez non pineko, hemen hola? Hemen, izan bio bentartian, nahiko. Hora guzu, ea. Osoa, ez da erara eginda. Hori da, gaurko bigarreko platera, eta azken ikutuak izan da, banator berehala. Usoari azken lumak erre, lokarriarekin lotu, eta zartagian gorritu. Barazkiak txikitu eta oliotan zueztitu. Brandia gehitu eta murriztu. Ardo txuria eta beltza bota. Tomate frigituak gehitu. Urez estali. Bertan usoa sartu eta guztia erregozi. Usoa bizatitan zatitu eta ezurra kendu. Iragazitako saltzan zartu. Tipula frantsesaz, barrengorriaz eta irugilarraz lagundu. Eta perrexil kiskurraz apaindu.